Hileroko itzaldi jarraituz, una kontak tokatzen zaigu abeltzantza intensiboari buruz hitz egitea. Eta honen hildotik, aztertu nahi duguna da abeltzantza intensiboaren onurak eta lur erabiliren arteko bateragarritasuna. Gai honen inguruen 3 galdera egin ditugu, bata da ekoizpen sistema honek ze gako dituen, ze onurak eta desabantailak. Bigarren esango litzateke sistema hau zergatik doa poliki progresiboki galtzen sistema hau eta ahultzen, eta horrek ze ondorio dauzka. Eta hirugarren esango litzateke gaur egungo erronkak zeintzu diren, ez? Hau da, lur erabilera anitzeko eremuetan nola bermatu jarduera desberdinen bateragarritasuna eta iraunkortasuna. Hau aztertzeko gurekin dugu gaurko egunean Arantxa Aldezabal. Arantxa pasaitarra da, Gipuzkoa, eta beste hainbat Gipuzkoa bezala, una alde honetara etorritekoa lanea eta bizitzera. Biologian zientzietan doktorea da, irakaslea eta ikerlaria Euskal Herriko Unibertsitatean, landare biologia eta ekologia sailean. Ikerlari moduan, Fisioklima Agrosost, izenak, ez? Bai, ez zaigu gustatzen izena, baina... Izena duen ikerketa taldean dago, talde buru edo ikerlari nagusi da, eta horren barruan bere ikerketa lerroa da larratzearen ekologia eta lurzoru landare animalia elkar ekintzak. 75 proiektutik gora bideratzen ditu, kontratu, zerbitzu tekniko eta bar, eta gainera 2023tik aurrera ere, baita ere, Udako Euskal Unibertsitatearen talde eragileko kidea da. Jolin, zenbat informazio. Eta, beti egiten dugu bezalolako laurpen txikitxo bat, itzaldi hauek antolatzen dituguna herrilurra da Plentziako elkarte bat, orain duela 8 urte sortutakoa, batipat helburu batekin, hau da Plentziako herrilurren beste kudeaketa modu bat bultzatzeko. Hau da, gaur daukagun baso ereduak, lur publikoetan, nola egun honi buelta eta beste motatako eredua bultzatu eta lagundu, ez? Batipat lana bideratzen da 3 lerrotan, bata da herriko basoetan beste landare mota batzuk jartzea daudenak ordezkatuta, batipat eukalitua, hemen gehienak, gure lur basoak, Plentziako udala gehienak eukalitua dira, hor, ari gara beste poliki landatzen joateko bertako espezieak eta prozesu aldakor prozesu batek, ikusiko duzen bat urteka, baina poliki egiten ari gara. Bigarren lerroa esango litzateke sentsibilizazio lanak, batipat eskolekin lan egiten dugu, Plentziako eta eskolekin, aurrekin eta ertaineko ikasleekin, batipat ezagutarazteko, sentsibilizatzeko, erakusteko zer egiten ari da, zer garrantzi daukan gaur basoak eta ze funtzio bete behar dituen basoa gaur gure gizartean, jasangarria izateko eta iraunkorra izateko, eta hirugarren esango litzateke formakuntza edo horrelako lanak, ez da gaurko itzaldia eta hilero egiten dugu itzaldia esango litzateke bereziki hori da formakuntza honetan, hainbat gai aztertzen ditugu, hainbat lagunen parte hartzearekin, ez? Eta horregatik, kasu egunetan Arantxari, eskerrak eman nahi diogu onartzearen gonbidapena eta zuei ere entortzeatik, ez? Hengo duolako aurkezpen da, ez da, 40 minutu aurkezpen bat, 40 minutu eta gero esango du parada izabezketan, ez? Bai. Batzutan luzatu iten ez gauza asko kontatu nahi izaten ditu, baina ea badaukagu muga bat eta da ordenagailu ez dela gurea eta 8 kenduko digutela, orduan alegituko naiz. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko gonbidapenagatik, ze askotan ikerketa egite
egiten dugu, eta ikerketa hau argitaratzen ditugu, gure ikerketa argitaratzen dugu aldizkari zientifikoetan, eta iristen gara atzerriko ikerlarien gana, baina askotan gure herrira, gure gizartera, kosta egiten zaigu gure ikerketen mezuak zabaltzea, ez da? Eta orduan aukera ezin hobea da horretarako eta eskerrak zuei gonbidapenagatik, bai? Bueno, esan bezala, aurkezpenean, ongi esan duen bezala, nire ikerketa lerroa izan da batez ere larratzearen ekologia, baina bereziki zentratu naiz mendiko hartzantzan, nik Pirineoetan egin nuen tesi doktorala, Ordesako Parke Nazionalean, seguru da nuk ezagutzen duzuela, eta oso sistema polita da. Eta Euskal Herrira etorri nintzenean, hasi nintzen Aralarren ikertzen. Hemen ikusten dituzuen argazkiak Aralarkoak dira. Ikusiko duzue nire ikerketaren emaitza batzuk aurkeztuko dizkizuela da, eta gero gauza gai desberdinak ikutuko ditugula. Lehenik eta behin, eskema txiki hau jakiteko lehendabizi definizio bat emango dizuet, ez dakit nik abeltzantza ekstensiboa esan da, denok ulertzen dugun zer den, edo termino edo kontzeptu ezaguna ote den. Orduan, lehenengo gauza definitzea, eta pixka bat konparaketa ingo dugu abeltzantza intentsiboarekin. Ondoren, onurak eta desabantailak azalduko ditut, batez ere, esan beharra dut, onurak azalduko ditu dela, nik oso argi ikusten ditu dalako onura horiek, baina, desabantaila batzuk ere baditu. Onura hauek izango dira batez ere biodibertsitate eta zerbitzu ekosistemikoei buruz nolabait dauden evidentziak, klima aldaketarekin, ze onura edo ze desabantaila egon daiteken abeltzantza sistema honetan, eta zertzelada batzuk elikadura burujabetzaren aldetik abeltzantza sistema honek ematen digun onuraz. Ikusiko dugu gainbeheran doan sistema badela eta zergatiak aztertuko ditugu. Zergati batzuk, nik uste dut arrazoi asko daudela, eta honetan pixkat galdetuko dizuet zuen ere zuen iritzia, zuen ustez zergatik dagoen gainbeheran sistema. Eta azkenik gaur egungo erronkak izango dira batez ere kontatuko dizkizuet nik ezagutzen ditudan ikerketa proiektuak ez dut zuzenean parte hartzen, baizik ikerketa proiektu horiek jarraitzen ditut pixka bat, eta zer ari diren planteatzen abeltzantzarekin batera nolabait bai ekosistemen berreskurapenaren tekstu inguruan edo baita ere abeltzantza bera kontserbazio tresna edo kudeaketa tresna izatearen nolabait ideia edo kontzeptu horiek. Bakarrik aipatu badagoela plataforma bat abeltzantza ekstensiboa eta pastoralismoaren alde egiten duena, nik bertako kide naiz, eta informazio asko, definizioak eta proiektuen berri eta asko plataforma honetatik lortzen ditu. Interesa izan ezkero zuet gai honetan eta helbideak eta ekarrizkizuet benetan lan polita egiten duelako plataforma hori. Orduan, zer da abeltzantza ekstensiboa? Hitz gutxitan esan da lurraldeari loturiko ekoizpen sistema bat da. Honek esan nahi duna da, abeltzantza mota honek edo sistema honetan lurraldeko baliabideak modu eraginkorrean aprobetxatzen dituela abereak. Eta gainera, aprobetxamendu hau izaten da bertako normalean tokian tokiko arrazadun abereen aldetik, hoberen moldaturikoak daudenak lurralde ezaugarri horietara, eta azken finean larratze sistema honekin ingurumena eta gizarte zerbitzuak lortzen direna. Definizio honetan gakoa zein da, esan bezala lurraldean dauden baliabide naturalei, hau da benetan bere bazka oinarria abere hauena belardiak eta larreak dira. Inguruneak, baserri inguruak eta mendiak eskaintzen dituena. Arraza autoktonoak sustatzen dira. Aberen mugikortasuna oso garrantzitsua da, abeltzantza ekstensibo batek eskatzen du abereak lekuz mugitzea, belardiz belardi, larrez larre, izan daiteke baserrian bertan bailaran dauden belardi desberdinak, edo oraindik ere Euskal Herrian ikusten dena,
uda partean mendiko larreetara eramatea. Baina abeltzantza espresiboak eskatzen du abereak mugimenduan edukitzea. Eta mugimendu horrek erantzuten dio une bakoitzean belarrak eskaintzen duen kalitate hoberena aprobetxatzeari. Eta beraz, pixka bat belardiari atxeden ematen zaio eta lekuz mugitzen lortzen dena da oreka bat. Belarraren hazkundea eta belarraren aprobetxamentu horrekin. Abereen ongi izatea asko zaintzen da, azken finean aire librean egoten direlako abereak. Abere hauek gainera, abere hauetatik ateratzen diren elikagaiak kalitatezko produktuak izaten dira, konparatzen badugu industrialki ekoizten diren produktuekin, kalitate hobea duten produktuak ekoizten dituzte, eta ezin dugun ahaztu da paisaia egituratzen dutela. Paisaiaren modelatzaileak direla esan daiteke, eta daukagun pasaia mosaikoa abeltzantza ekstensiboari esker kontserbatzen dela. Eta honekin batera, abeltzantza hau praktikatzen duten abeltzainek lurralde identitatearen zaintza bat egiten dute. Azken finean lurraldearekiko lotura hori izugarri baloratzen dute eta hori transmititu egiten da eta hori zaindu egiten da.